Antzinako itsasmapak munstroz beteta zeuden. Ulertzekoa da, oraindik esploratu gabeko zonalde zabalak nolabait irudikatu behar zituzten, baita nabigazio arriskuak ere. Gaur egungo mapetan ez dago munstrorik, baina horrek ez du esan nahi, itsasoan munstrorik ez dagoenik. Miguel, Zan, ia ba, nun gauz? plataformin atzetik itzitzen ja. La gaviota, ezta? Bai, nik orlanien 15-16 urten gero. 16 urte eta nola ze pentsatzen dut egunero etxatzinela joko hau da. Nola zan? Hemen zazpigun, astelenan zuen, da barikun etzera. Impresinio pixkatingo du, ba, horregotiak? Ba bai, goitzik heliportotik impresionaten du. Bakizu hortiz eusten mazara, berton geratzen zarana. Zenba jende, ibiltzen zatea, ibiltzen zinaten, hor? Azkanetan, beratzi laguneko gutxi. Behatzi bakarrik, gabiota osoan? Itxaso txarra da honen, hor zer modu zegoten da? Uniko izan zuten hon, rondanatakos kostadutan, da itxoso txarra dagoenien, arekazten di movimientuen ari zoten txue patie, da no, kanpai izaten ez. Oie, Bai, ostantzien, ez du ezmaten. Munstroak gertutik ikusten ditugunean, beldur gutxiago ematen dute. Batez ere, munstroren batekin topo egin eta honik atera diren pertsonak ezagutzen dituzunean. Oandik pixka faltatzen zegu, Oandik pixka falta zegula, hara aldatzeko. Zen ezu, Titanikeko esten nahi diazura. Inberko duz, da? Baborra eta estriborra bada ikusen dira. Baborra eta estriborra? Bai. Estriborra, eskubie. Osea, kasu honetan, hor. Eta babor, hau. Eta ara jungo gainak, Ba, estribor. Osea, ni jartzen naiz. Hau da, popa. Hor bada, eta proa hor, beti eskubita, estribor. Ez. Nola ez ez? Zure eskubila, hau da. Bai ba. Eta nola bide hartan baldin bagoazti, eskubila hau da. Estribor. Bai ba. Ez. Bai etzua, Ez. Ni ikusten bai, zure kutsilua hemen. Eta honek bulta ematen bau, hori zaunga, baborren estriborren. Ni pentsatzen nuen estriborren aldatu iten zala. Oda, ki aldata bendebaldea bezala? Nola da? Ni bat egizu nola diteta. Nola itez. Oida, esplikatu jazuzu nola itez. Ni arraunean baborran itzan. Zer? Arraunean baborran itzan. Bai. Beti hemen. Beti eskubi, denun arraunean. Beti eskubi, arraunean. Itezu parre. Bai, baina bizkarka eskubia. Aurraka eskerra. Ez, ezta? Zein da baborra eta estriborra bukatzeko. Ez, hau da baborra eta hau da estriborra. Bale, beste. A ber, zurea logikona izango da, baina. Edo hori, Oain, bai. Haize hartzea jungo naiz, baina estriborre, tio. Migueli Zema. Artiste falta. Zuk nola esplikatzen duzu? Estribor eta babor. Hola, errex. Adarra zoten zozta. Ez, kontxe diskutitzen, egon geha. Oso ondo. Oso ondo, ez. Diskutitzen, egon geha. Beak, azaldu itxeit. Ez dugu horrezto diskusioi. Arrazoi emo bizan zazu. Arrazoi emateko. Zenek, Hola makidako zu. Arrazoi emaiazu eta listo. Arrazoia irabazi egin behar den zerbait da. Eta irabazterik ez badago, urrengorako argudio ukaezinak bilatzeari ekin behar. Baina orain Bermeoko txokoetan murgil gaitezen. Aldatzen nahi da, ez? Hau aldezu txokua. Bai. Nola izena du? Zozer pikeku. Alo. Egun hon. Egun ondan hori. Bueno, eta zein da goizeko menu hori? Bueno, ez du, ematen arrantzale herri baten gaudenik, Ez? Ikusten dezu? Hemen grasa besteik ez dut ikusten? Aguna. Nik gustatzen zaiten bezala. Hombre. Kolesterol, ona. Eso es. Bai, goxoa seguro.
Goze pixka hau, baina ez gehiagire, Igual, zatitxo bat hartu eta ni paseotxo ematen, hijo. Mundakaldea gota barde. Martxa aldezu. Bai. Bai, a ber, gusto nau, gusto nau zukin, da zuri kariñoa, orun da gehi hortzen nahizu, baina bakarrikoteko beharrare bauket. Bueno, pintxoa dingo eta banoa. Bai. Bueno, Madria, banoa. Errezen egin dezu. Etorri, zer jan, bokailu egan da martxa. Ba, eharra behar. Ba. Hoi da. Bueno. Udara eguzkitsuak eta sargoriak maite badituzue, jai duzue. Euskal Udaran euriaren presentzia ezinbestekoa baita. Horregatik ondo ekipatuta egotea bezalakorik ez dago. Katiuskak, txubaskeroa eta listo. Beste batean bainu jantzia jartzeko aukera izango dugu eta. Apa, kaixo. Kaixo. Kaixo, barkatu. Trengel tokin bila nabil. Gure basune gaure tokia torri onagora, dikuzko zuorti goitxik nondik zuen. Ero gure basu lagundu gotxutara arte, zer guzu? Egon zer daba? Hau keukitzen dune, zare ginen eleku bihar. Zu zare gilezea? Bai. Barrua, bai. Bueno, hori da. Bueno, ni Maitena naiz. Maitena, ni Marielen. Ba, kaixo. Bermeotarra, ez da? Bai, hombre. Ia, lagunduko zazu mesedez? Untxik. Eta uztuk bakarrik igo bartzen une, Bai. Zu daukezu, sasoi emakumia. Listo, hau lan etxiku. Vale. Hala, etorri. Garki gaude kontutan baino, maien ez algea goten go. Bai, ez da? Otxitxun guzezko. Tripa batetare, ogote utzitea. Kontutan. Venga, Eta mina guztitzea behar. Bai. Mai baten jiran esertzeak tribuaren parteide bilakatzen gaitu. Maiak aintzineko zuaren papera betetzen du. Eta zuaren inguruan dena da posible. Baita mundua konpontzea ere. Hala, etorri lagun. Bueno, baina zer da? Zerbait artistikoa emateu. Bai, hemen txantxan. Benetan, Daun bezala jarrita. Txantxan itxeko modutakoan eman leku. Gure baduna menez, txantxan beba jarri. Eta zuk hemen itzen dezulan? Bai, negun bai. Bale, ze bestela zeotentziate portu nortxe. Portuen, bai, klaro. Bai. Kantatu ere itxezue, onere irudimena da. Bueno, kanta be bai, segun, berbetan be bai, bai esku emobiten, Bai, lanen, ez horretik diot, badalako zerbait. Baina, bueno, ez dako zu denpora askori zauz, denpori eguzu harina batara sari ez osten, da zauz denpora guztietan, venga, egin ibidot, porque, claro, lauretan izantza patroieri torteko. Osa, beti presio hondia daukezu egainen. Beti presado. Beti presio nioaz. Beti zauz, claro, dino zuen, bada lauretan urten ibidaui, Jakintzazula, beti ukietela, ilusioa nola batxe, noiz paix egin bat noiz eakusteko. Ez dakizatio, Igual nik ebauketo kostaldeko zerbait, Nuen esiko naiz. Hori denak esaten da bia, Bai, zerbait eukiko. Hau zeizan behit. Gero esaten da bia. Bai, tarte bateako, Argazkiako nahi deu. Bai. Bueno, nik zuri seikuko izu, zu biten batzu hori nik ingoet. A ber. Jostea erlaxagarria izan daiteke, presiopean egiten ez bada behintzat. Horren erlaxagarria, denborak konturatu gabe alde egiten digula. Hortxe da, orduan. Bai. Bueno, preciosa. Bai, eskerrik asko. Guapísima, simpatikie. Zure bai. Hola, guztua baten da. Guzu nien bermiere etorria, Hemen gauzkero, Ba, etorriko naiz benetan diot, Ze ondo. Bueno, guazen gauzak hartzea. Bai. Egunon. Egunon gaztainazpe. Zalau, ez da? Bai. Zela? Ondo, da ze. Ondo? Zeuekaz batera buskize baltzaten. Ondo, pasieran. Bueltatxu eta motera. Zalau, zu alturan ibilizanen, nun ibilizea? Kozinero. Kozinero? Bai. Bai, beti kozinero, Bai. Zukaldari esaten dute, dala
Vaporeko? Bai, ez da. Importantena, ama, Ez badago, ez da eginik. Otorduna jarri behar, Bai, batzuk badauzela guk, bestatzuk betik egi. Hori. Ba, atune, goizin atune, atzalin atune, da. Hemen patata pila bat, tipula pila bat, Bai, da. Da atuna. Domegetan ensalada bermean emitzan nuen, horsik entziko. Hori, esplikatu behar diazue. Ensalada bermeana, esan dezu. Hor beste pik ere esan die. Zer da bermeoko ensalada? Patate gozize, atune gozize, kilpule larguretxue, trebetxuetza, erakatzan ikuaz, eta binagretxutza eta da, ensalada bermeana. Abi da, hobiena da, buena. Erreza da jakitian ondia torren, garai baten diruik ez, patata mordua, atun mordua, eta tipula mordua. Atune parra-parra, Parije, eta itxen sukaldatzea aldu, sukaldatzea altzun. Hauntxun berak itzen da. Bai, Ondo. Gure txeko el 99% berak itzen da gure. Bai, Bueno, paria, segi ondo. Semeai eskuminak. Vale, eman gorentzileak. Gaztu barik. Vale? Muy bien. Venga, toan disfrutatu, Bai, ondo da. Lekua lan indezueta. Bai, ala, bueno, agur, Zein, hori? Etorri zeue. Magazainaz pizarrero irasku, bero irasku, zer. Irabazi zene. Zer, erremutan. Etzako, ezin dut, esan ordian ipetzatzena. Zer ba, Gudana guzurre esan dio. Dana guzurre. Nik zeuztetete. Aurten hori jo ikeragarri biliko. Bai, bermioko patroiaz. Claro, hemeneak utzi zen itoten, eta pira ba. Bolo, taun zeuek izan egitea. Bermeo zemat ibiliko. Nire eta aurretik. Nene? Ondarra bizen aurretik, seguru. Koroni aurretik. Bai? Postura. Postura. Zema. Giro bari zingo zaetxera. Bermeon alde? Beti Bermeon alde berreketan nabila. Otru, berrekarde ez tokitzen izebe. Ge ondarruia juten naiz, da ondarruin. Goztoni azpi. Zu Giputza eta beti Bizkaitarren aldetu zea, beka, holatxe. Ta hona etorri, eta ahi ba, beka, beti egurre. Beka, segi, oan danak esan, O beti goizil botan. Zeko goizien moten daudi beti peloti, da atzein pasan urte no mote zazuen, erreportajiek, televisión número 4, antena 4, da horrein peloti goizien. Zetan ez da moten erramu ba. Leno ETV laun emate zuen, repetizitua, aurten ez du ematen. Zestako duri ba, peloti betitzo, potun tarte los peloti. Claro. Venga, gero arte. Vieni via di qui. Niente più ti lega questo. Pilartxoa buelta honez beste behin ere. Zatio, bajo naizelako logikoan dan bezala, uretako arropakin leno eurik entzulako. Baina hori bertan, gure Euskal Herri maikea oitxuran duen bezala, aldatu inda egoaldie, izerdi patxetan hau, ikustezuen nola nijon jantzita, orduan guazen oain pixuek entzea. San Cristobal txoferren patroia da, San Pedro arrantzaleen patroia den bezala. Cristobal, Pedro edo Rigoberto, asuntua bildu eta ospatzeko aitzaki bat izatea da. Zuen alda? Bai. Beidane hor. Hau, zer gati da? San Cristobal egune da eta errak etxen du daixe. Bueno, eta hori nozaztete ba? San Cristobalera. Bai, eta hori nunda? Ametik 10 kilometrora da. Pakaixo, Elegante, okezue kotxea. Eta han katxondego alda, o festa, o zer... Bai. Toki bat bai, netzako? Bai. Bazuekin, hijo. Bai? Venga. Egoera hauxe da. 3 lagun berri ditut, zuen izenak dira? Nire Aitor. Aitor? Angeli. Eta Erik. Eta, eurekin dijo San Cristobalea. Gaur, esan diatenez, han festa daula, baina ze festa estilo da,
Inventue. Es el antinieblas trasero, si el botón. Epa, Zuek nungo zeate berez? Yo soy rumano. Rumano? Ba, euskaraz ondo itezue. Bai, apurtxu, Apurtxu, baino gehiago. Hau surrealista da, serio. Surrealista. Este es escolte, dale a la señora. Guay, San Cristobalea, bizi gare, eskerrak. Bai, Zuen bengoa zea orduan, ez? Eta guztara eta itxen? Ai, ama, ez dauko edukazioak, ez dugu lotxik, ez dugu bate. Ui, ia puskatu ikizu, kotxea. Pilartxo belauntzi bat da. Ez du emoziorik sentitzen, ez dago zerik ere. Baina horrek ez du esan nahi, elikatu behar ez denik. Gure Pilartxok bere beharrak ere baditu. Kasoli ez betetzen, gure Pilartxo. Halako lanak ere egin behar izaten dira. Eta bakarrik egon da, lanik solena ere askotan bihurritu egiten da. Baina, bakarrik egoteko gogoa ere badaukat, Arnaz pixka bat hartzekoa. Orain, izarora no. Now she's walking down the aisle, and it feels just like home mine. And I shake like a baby. I'm lying through my teeth. Got a pocket full of handshakes. It don't mean nothing. Atzaldeo! Atzaldeo, bai. Ondo? Bai. Gurtza bizate. Arribola zeno? Zantik gara. Bai, egi berdezue urazpini bintzen? Bai? Egun nahi bat, zutorri? Zerbait ingo dugu, eta? Bai. Hale, dugun nahiz ni? Irkuz. Irkuz? Bai. Guai. Guai, zurtezkoan? Bai. Epa. Pues, suskan guitu, autora da, ez da? Salmonetzi, Salmonetzi, barbarina. A ver, konkretua? Bai. Ufa! Horre zeuk erukiko zaparitzeko. Iepale! Jode! Erra behar, Abek, gaur goizen? Bai. Orketxero bakazu ez, da? Bai. Jode! Arrandeia jomerek, ez da? Ez. Aldatzea noa. Bai. Forme? Ega. Hemen txeo. Zerbait hartuko dugu, ez? Ama kaixo. Eskerrik asko. Vale, eta guain bestea. O sea, que cuando vas a pillar el chicle queda calambre. Vale, eso. Eta entrenaldea, ze mundakan gitxuta nago. Ibonekin esango nun sartuan eska. Jo. Zue, entzako muko zei baldo, aletai. Zebere, gau txaki motut. Bai? Bai. Gau preno triste haukat. Horregaz fresko, pues, zure traje erdigaz, oie. Honekin eikoa? Ez, horregaz, hau, txaki. Bai, eta zu saltzean sartu mazpia. Ez, ni barkuen ibiko da. Hau du, bakal. Ahí está. Chorizo pamplona, Marcando, tipo, joder. Guai, txau zuerde. Mak, joko berri handi. Apaño casero. Bueno, marcha. Bai.
Irkus, prest? Ni bai. 3, 2, 1, splash. Etxen dozunia ja bajatzen hasi. Bai. Segiduen ja, pup. Baina, hola, pixkanaka. Apurtxo bat, hola. Vale. Garotako dozu. Vale, ba, hori goia, bale? Zer da, ene, zertoio bat. Txangurro bada hori? Txangurroa, ze. Bai. Zertoio txiki da? Bai, txikitxo da. Bat! Ikusteo! Ai, badio! Hala. Sekula ikusi. Hori hartzeko politxe bai, baina ezin dugu erun etxera, Ez? Ez. Bueno, hori ez da ezita harrapatu, así que uretan itxibi dugu. Ba, toki bere utziko. Betu, fusilak izaiatuko geha? Vale, venga. Venga, pues. Aitu. Sentazio oso onak, Oso onak. Probatxu bet, edo zer? Bai. Arpoie hartukiko dozulta, edo zer? Baina nahi egiten esango izuet, Olako aparatuk inibiltzia ez jakinak bildurra ematen. Eta horrezpetu bintzat, alegia, uste ezin dela, olako aparatukin, frivolizatu eta... Ez da juguete bat. Zuekin fiatzen naiz, Esan ez, hau nola kargatu beharko litzake. Uretan beti. Beti uretan. Ia, suerteri badau. Venga, pase. Faio. Atzeaka retrozeso handia egiten dik, Zozer, bai. Apurtxu bat, bai. Gauza bat proposatzen. Ia. Armak gutxi eta itxasondo ikustaputeak. Venga, vale. Ja, dintzera. Izaron, eta benetan urazpi zoragarria daukonek. Lebizko aldiz 40 urten, urazpi, uste dut, lasaitu nahi zela. Mutilek, nik jauztena zitan hau. Nik tratu bat proposatu nizuet. Baitenari gaur sorpresa bat eman nahi dut. Eta arraiz freskoa eman nahi dut. Edarto. Bai. Erun. Pare bat barbari ineo. Bai. Baina, garbitu miko die. Garbitu, goitutik zer? Ez, hemen garbitu die. Hemen uretan. Bai? Errez, bai. Akaro hemen zean, urgazitakin. Claro. Bai. Barbaina. Bai freskua. Bai. Eta uretan garbituta asko sobeto, Bai. Bai, da etxera garbi. Aixo mutilak. Baldek izu ezer? Korte dibon. Hau sistema oso nahi zango nik nahi lehorren garbitu, Bai, ez da. Hau, egitan, Kanteta, ja. Ugaitz eta Irkus eta Ugaitz, hazen fenomeno parea. Eta gu nola gauden, izara horrean, utxio goio, han urdai bai. Hobeto ez dago noten. Berdin, zaila, hobeto, ezinezkoa. Eta gainera, apetitoa, kera berri egin dugu. Bueno, parea, ni ondo nago, baina nire belaontzik idea zei daukat. Ez dakit non da bile, Juan Berkodeo, jungo aldea, belaontzira. Venga, etxera guza. Bueno, ezue, kono Irkus. Urrengo batek. Sei, golase, eto, arpegi honakak. Bai, Amen beti. postasun arpegia, sobrion arpegia. Eta zeupe bai. Bueno, sei, golase. Vale. Vamos.
Osondo, beizte korrika, ze hortxe dago trena, eta ez dakit asti emateiten hartzera. Ai. Eske gaina, minitzen die. Tio! Beizte! Bilagun ezagutu berri eta bi arrain golkorako. Hau pagotxa, hau. Ezin ukatu arrantzaldi arrakastatxua izan denik. Ea mundakan, antzekorik gertatzen zaigun. Kaixo, ditren galdu itxuia gaur. Oin autobuse pasakoa? 5 minutu erro nondik? Gerniketik. Ana... Da baino, nini jo mundaka. Mundakara bat, uzea. Eta nunda ba? Ana taberna neurrien. Kauzen da eskerretara. Osa, hemen dini jo, eta bui, kaixo. Eskerretara. Eta ezkerretara. Zenda ezkerretara, bale, nik esate eta autobuse eta bertan esate jate. Handa autobusen paradak eta... Bale, ba eskerrik asko, Hala, ba autobuse hartzea. Corriendo? A -5? Me cachis, beizte korrika burgutxitan pasatzea. Empieza hasta del revés. 7 horas te voy a volver a ver. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. Kaixo? Oso ondo? Eta zu? Zontza garrantzaneo. Festatan, San Cristobal auzoko festatan honek. Gusturen? Bai. Hori? Bata barraketan eta beste urpekaritzan. Banatzearen abantaiak, abenturak bikoiztu egiten direla. Batetik propio bizitakoak eta bestetik besteak kontaturikoak. Momentu politxena konpartitxu eta lotara joango gara, bihar indar berrituta egoteko. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. Egunon? Loretan artean politinazu. Ai, zalamero. Zertuaz, guan bezan, festivalea txuaz. Dostiko festivalea. Zunei kritikain berdiazu nola jantzi barra hoketen? Ez. Kriston problemakat. Hau jantzikoet? Eta gio nahi esatea, zu dugu muturre, eta hone arte torriz da bi kamisetakin. Jo, beste hau. Serio? Pakin desastre utzonez. Eske hola ikusita ezin dizut ikusi, a ber, jantzizazu. Hoi oso politia dugu zu. Oso politia. Ondo deskantzauzu? Bai, baino gutxi. Hombre, hau gaztatu zio. Hombre, hau da klasikoa. Bai? Baino gustantzei jo. Hau modernoa. Honekin gorplanta ere esan dira. Ai, beizea, favorez, bueno, gorplanta azostoa. Ipinizu hori, hau beto. Hau gantzikote. Bai. Bueno, aitzaki da, beize kamiseta gabe ikusteko. Torren izena, orduan. Hala egizu 6 edan hori. 6 edan hori. Goizeko aizea, terrala. Epa! Flipauta gaitxuztea. Terratik dijolako, hau da, lurretio. Nola egiten zea, kaso txizut, Ondo egia, Ze plan gaur? Ustakit, zu? Nire badau hemen ermita txiki bat, Santa Catalina ermita, hoi bisita itxea junei da. Zu juntzeiten, nire mengatu junez. Zeba? Atzo bakarrik junitzen, ez dakizu ze ondo junitzen. Egita, Ez ziazun faltan bota. Bukeran pixkat. Ba, ni bakarrik jugon ez ermita. Barkatu. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aizu, hemen zara megizu. Zu gor kotilla zare, Hau, ilargi erdi bat? Ilargi erdi bat. Bai? Beraka bida. Gustau zaizu, Zok ez aldezu zea ematen? Ez, gari baten. Pare bat belarretako, Gari baten belarretako. Belarretako zan ibiliko nitu. Kaizu, nahi ez gauzak esan hazi. Belarretako belarren, bai. Hoi baborrata estriborra bezala. Belarretako apea aldatu eta bihatzen gartzen bazuria, belarretako izate utzita. Bihatzeko. Behatzetakoa da. Bueno, ni banoa, Santa Catalinera? Bai, ba? Partearen arabera, gero txartu egingo.
Bueno, gero arte, Hala, eguna pasa. esker, aio. Ui, ama. Eitu, gotza dezu musika tresnek. Nik bai. Bai, zein? Bai, pianoa eta panderoa. Bai. Ze ba? Piano bat ezin sartuko dugu belauntzen. Pianoa ez? Pandero bat, ja, ekartzezun. Zertako? Nahi hauko soinuak ilauntzeko. Bai? Vale? Vale? Vale, vale. Venga. Venga, aio. Mundaka herri polit eta txikia da. Eta nik herri politak atsegin ditut. Baina batez ere herri txikiak. Punta batetik bestera, istant batean joateko aukera ematen dizutelako. Finitua den gure denbora xautu gabe. Ara, Santa Catalina, iritsi naiz. Apa? Kaixo? Apa? Ze, gaur olatu gutxi, ala? Olatu ikez, beste gauza batzuei argazkiak atea beharko die. Ah, argazkita naizea. Aizu, inporta izu horra gerturatzen ba naiz? Hori ba. Vale, venga, bain arte. Uepai. Kaixo? Apa? Ze, zertan zabiltza? Ba hemen argazkiak botatzen, bueno, probatzen pixka. Aizu, hotz aldau, ikusten zailun neoprena jarrita, ez? Keba, baina ni ordu asko eroaten ditudanako. Kontu sarrokegaz. Barkatu, nola izena dezu? Jon. Jon. Bueno, hain emango izkizu bimuxu, Seguro ez daula oso hotza, ez? Keba, asko zuen berotu da. A ber, ba. Epai! Pixka fresko dago, ez? Gara, neoprena pintzar, Hau ikezu egunero, o nola dijo? Egunero ez, baina gehienetan bai. Olatuak darzenean normalean bai. Jo sartu naiz. Niolako xa naiz, pixka resistitutxe naiz. Koño, ene, hemen arpegi ezagune. Tuzo, zentxe zomen negozio gutxa bada. Etxen, geure etxen, ezagune. Hemen mundakatik hain goizerre txesu ba. Ba, herri-zerri gabiltza, belauntzi baten da, ondo. Ta zeus ez, zertzabiltzen ba? Ni hemen txontxe laida jumina ontxe mutil batzun bile, udalekutako mutilan bile. Abai. Da gauza prestatzen bertara guteko. Abai, ze biltzezea, batea eta bestea? Ba, egu mundakatak Gernikatartik gora eta bera urdaibetik, erregatik multxega gentiaz. Ba, karo. Gernika daño? Artez, bai, mari gora dala bai. Nahi duzut horriala, nahi duzut guziela, zela dame bilajiela. Ba, egiria esango dizut, planik ez daukat. Bai? Ba, etorri nengoan tempori moten. Ah, bale. Claro, venga, onte. Egunon, lagun. Egunon. Ibon nazi. Iñaki naiz ni lagun. Iñaki, bertakoa, mundakarra. Ondarrutarra. Ondarruku, Ura gora, ura bera. Garra ontzetea, Ba, edorra dara. Garra ontzetea, Bai, batzuk Reina de Afrika da deitzen. Reina de Afrika, deitzen. Reina de Afrika, bai. Itxura guztiak, gure bazkide da gaina, Edorra Jimenez. Paprebo gar, antzapiskat hartzen zute, Oixe, nik ez dut dela arreten. Kilo batzu baino, bestela? Ondo. Ondo? Guazen lagune, venga, torri. Bakarrik ibiltzatzea. Lagun bibiltzen gara, pasak hau goizekun dugu bakarrik egin. Bale, segi, nik askatuko iso txikuta. Bai, venga, zeuk askatu orduan etorri. Kontatu jazu, fitxe naiz nahi. Ni normalean olatuak grabatzen ditut eta surfista. Eta gaur olatuak ez dagoenez, ba, pixak kamera probatzen, entrenatzen pixka bat, eta ba. Eta zure hogi bidea hau da, edo... Bai. Ontara dedikatzen zea, Bai. Gauza politia hori, ez? Bai, momentuz, aprobetsatu behar. Oraintxe bertan Nacho González surfista profesionalekin bidatzen dut, eta bidari argazkiak botatzen dio pertsonak. Orduan, berak bilatzen ditu olatuak munduan zehar, eta esaten dut, Jon, urrengo astean olatuak egongo dire Kalifornian, edo... Eta zu hartzen zu eta Kalifornia zoaz? Hartu kamera, eta... Zu oso azkarra zea, Titi. Zu oso azkarra zea. Bai. Ez ez un horbei behar, ez dakit, txauloak emateko. Etorri horrekin. Bai. Eharra. Ni aluzinante eritzen zain, ze katxarro puskatze. Bale, horre, kontu da. Hau da reflex bat, ez? Bai, hori da. Oso honetan, erabiltzen bien oitako lurren, esan nahiko nuen. Eta gero jarri diozu nolabaiteko petaka karkasa handi bat. Normalean oso garestiak izaten dira. Eta normalean askotan kamera batzu baino garestiak. Aizu, zakit, argazki sesio txiki bat ingo dugu? Bai. Sartu, hain kamera hartu. Bale. Eta hau da normalean, hori, bapatean olatu bat harrapatzen bazaitu kamera ez egoteko. Katxarro puska. Zuze, bicepsa ondo biduz, Eta betaurreko egitaztean nola ikusten da? Ez dut behar, ze normalean surfistak olatuaren gainean dauz, ez azpian. Orduan betarrorik ez ditute erabiltzen.
Despite how you may see it, I'm never gonna waste my time with you. Bien bai! Ua, beharra da. Horrela, bai. Bueno, zehose ikasi hozia. Ba, ikasi. Bioi, barko aldea bota barko, zuiko beran dut zela. Vale. Bueno, aguantatuko ditut, Bai, utiazu horrek iristen. Bueno. Ondo, bai, ongo gara. Bueno, ikusiko zaitu nun baiten. Ziur baiet. Namibian edo Euskal Honun urrungon, bai? Venga, aio. Aio. Bueno, zu Janfrigo gara da nik Katri Hepburn, orduan, Guardia komotzen bada. Jod. Garra hontzik, ja. Jod. Hau da berez aspaldi salbabidaz bat, kargero bateko salbabidaz ere izan daku, Jod. Hemen itzale harrakin. Jode, gara bateko lemoitakoakin. Claro, ni nahi zegoetan hau baino. Honea zamen bundaka marrune ezin kontitxak nibili, da honeaz bai, kontu zegoa. Hone sakonera oso gutxi zego, ez da? Oso gutxi, honak 60 zentimetro. Damen barune ondara dagoen ez estabara zore, baina inoiz izaro gueltan ebiltzen gara. Atxetatik eta ebiltzen gara, orduan babesteko apur bat. Aizu, Iñaki, atzo harrituta gatu nintzen, mundakak ze sarrera txarra daukan. Oso eskasa. Oso eskasa. Ia, hemen dago ondar barra, ondartza handi bat, eta hemen arroka. Bai, eta tartetik pasa behar da, ez da? Bai, aurra daukazu 5 metroko zabalerako kanala dakazu. Aizu, aharra tokita, Oso da. Ondarro munduko tokinik onenetakoa da. Munduko toki onena, dudai bezeuki. Dudai bezeuki. Onenetakoa bai. Eta lan da guzti, uda sasoineta bamen ibiltzeka bizimudataten. Alde euseran, hola kontzinean ibiltzeko gauziko onenetakoa. Han kautzi ibiltzea. Hori da, behitzu niri. Sartu da zenetik. Olatua, laitxorien paren. Hori da, horrazten da olatu apurtzen, eta faten da lai darguz, apurtzen. Oso luze juten da, oso luze. Hemen batzuk surfista honak esaten dozkue inoiz 2 minutu arte be. Baina hori gitzienak etxen dabe, 2 minutu arte holgainen egoteko gai dizena zeinkak gortu etxen di, minutu etxen di. Zoratzen nahuena bat dugu dat, hemen gozau. Aterpea, aterpea. Sei itzalemat, bestela ontsi bertan sufritzen dugu gina. Ez de, eguzki asko dagoenen, honek egure beruk egidoz ba. Hau da, mundakako portuko metro karratuk eta gozatuenak, hauexek, ez da? Hauxe, ametxe barrukuti. Izatze. Esan lege bat daik ondo jungaztala, bizimodu, neska maja bat gaur egun neure antri dana, ezautu neban, harek pendio horreta soforreta laune, dati ametxe. Abai? Jaun, ametxe, batzu, adre. Alegia, emaztia, benidorren. Emaztia, alabakin, 3 alabakin, benidorren. 3 alabakin, 3 alabakin, benidorren. Arpegi honak azualar eso, Ni posibizena, ez dire keja laune. Ez dire keja. Hola egon da. Kanalei Boñaki, zuni arrima, popi, zeuzetan moduan. Branki bota gotzut ondartza. Vale, martxen goe. Lagun, ondo segi. Ondo segi, eskerrik asko. Zeuri, rato onda pasatzen dugu telebistan ikusten da. Eutxi humore horri, Hombre, gero, txela gure animi. Gero arte. Venga, gero arte, eskerrik asko. Eungo gara, bai. Venga, laguna, ondo segi. Venga, Janfri. Pandero bat aurkitu berra auket, belauntzia jumaino leno. Gauza, etibira, nari bilatzen pandero bat. Zuk ez ez jakingo nola lortzak edan ni pandero bat. Bigal, zuk ez hautzezula jendean atetzea dut? Anto, txale. Pandero bat enbila nabi. Pandero bat no konfirmo libre. Usteko. Maria Ángelesek. Bueno, nik amaitzen. Bueno, Vitori, ba, eskerrik asko. Bai, preciosa. Vale. Zaindu. Maria Ángeleseko entxu pasatu behar panderoa. Ze jende jatorra da mundak alde honetan, benetan, Gozaba da. Maria Ángeles! Ai, eskerrik asko. Mila esker. Vale, bai, gero arte. Atzo Perunekin igeri egin ostean, zela zaitua orain, ezer gabe, guretan, orain poto hartu, nalaiatik mundakaratu. You don't need to see the sun ahead. Don't need that help from God above. If you're losing her, don't be sad, 'cause she will offer you a heart attack. She's not
Opa, eguno, mundakara bai, no? Bai. Zema balio du? 2 euro eta erdi. 2 euro eta erdi. Ida y vuelta 4. 2 euro eta erdi, 2 euro eta erdi, 2 euro. Epa, ez dako adiruik. Han emango izut? ¿Cuál? Te doy allí el dinero, es que no tengo. El mundaka te doy. Pues me das ahí, No me voy a escapar, ¿eh? No, si no vas al agua. Está tranquila que no... ¿Al agua? No se está mal en el agua, ¿eh? Iván! Iván! And you told me you wanted to eat up my sadness. We jumped right and shorty and gorge away. And you told me you wanted to eat up my sadness. Baby, you got to be more discerning. I've never known what's good for me. And baby, you got to be more demanding. Ze? Ondo! Bai, ni oso ondo, Baldakizu zematezun. Portuta sartzeko, baborra gorrilla beti. Zur gorrilla jarrita. Gorrilla! Urrena, horlegiz jantzi berdez eta hor, estriborra. Nundi ozatoz? Laidatik, arki. Ah, mira. Igual de aldaketa, Ja, nabarmendu, aldaketa. La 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 la. Epa! Lortu Zer amatezu? Maurizia, amatezu? Maurizia, zein da Maurizia? Maurizia zalego zertan, zintzan. Bizkaiko amona pandero jode, emakume herri herrita. Aba ez. Zemuz? Lortu aldezu? Bai ba? Herritio, juneiz eskatzen da, jende jatorra daun. Bai? Oso jende jatorra, batzuk beste eskatzen da, hemen dio, eta azkenen panderoa. Gero gueltatu berraukete. Pandero haundit, ja? Bai, haundie da. Nerea haundie da, baina ez da olakoa. Zuzendu. Ibaldaiz noa juteko kapretxo daugaten, kutuzila, laga da. Bagoazen laga. Tira, oin igerin, no aldeagoat. Aizu, ba juxu hitzein, Esketa poie jarritu. Hode, bandera gorri urdina ikusten. Vale. Hauntza. Ba. Oan gontanateago zaskigu eskamat. Ez dizute zeraitzen. Oan gontanateago zaskigula eskamat. Bai! Bikote bakoitza mundu bat da. Hasierak beti izaten dira oparoak, baina batzuetan urteen iragaiteak zama astunegia suposatu dezake. Ez da ogoinu eta lagaren kasua. Bikote perfektua osatzen jarraitzen baitute. Zer! Xo! Zer ditela. Gure maitenari, erle batek heldu egin dio, lehenago erlean niri torrezia esan dik, ez moitu. Ze normalen, ez baztea moitzen, ez dizu pikatzen. Eta hemen jarri zaionen, beira zure bizkar dotore hoi. Beira, ai! Ez moitu, berriz hor dago, Egitan! Ana! Ai, lau! Egitan! Etzan broma, benetan. Ez moitu! Hemen. Zer da? Dan borrotxa. Bai. Baina batuka da ematen horrek, Batuka da bat. Bai. Hori garbitu ite izu. A ver. Zau da, jas. Besteari zerbait iten? Bai, hori da. Bueno, gozen galdetzea, ez? Apa, kaixo? Bueno, zuretan zitzagoatuko baina, dela, 6 urte, hanbotoa jo ginen elkarrekin. Ibon nahi zai zinaten ba? Hemen gaizka magiko ama tratamiento amanen oparia
Aman gauzatxe. Ama esaten egia Mari. Bai, ama, Mari. Bueno, gutzako igual goierrin gehiago Mari da. Baina, bueno, anbotoko ama. Bai, deko pio bat izena. Hori da, Amalurra. Amalurra. Hori da. Eta horren bitartez, amakin komunikazio bat... Bai, ama barruen dau eta... Garrantzitsua da, horrela jarruteko toki batean edo bestean egon. Zeru, lurra, itxasoko ama, natura espiritu garbi-garbia, Chicagoakan da gure goño. Bai, Anboto da uteroa, baina itxasoko ama da bat batean. Ze, txizu politia, Ze politia, getxu gaula behi. Aman gauzatzi, Hau hartu dezaketau? Bai, hartu. Nahi gozu hemen tratamento bat eitzen, tita, Intzazu, nehintziazun. Eta nire, bai. Eta aman ataratzen zure totena animalak eta minerala, nahi gozu hortze tita. Bai. Nik zein behar dut? Itxilideak eta lasai. Gepardo, amapola eta lapislazuli. Eta lapislazuli. Hori... Bakizu, hori gero zeo zer berba beragaz, eta eskatu zure gauzatxuek, eta orekatzen, eta... I thought love was only true in fairy tales, and for someone else, but not for me. Begira, ze lekuta, ze... Asabiz. Haupenetako paradiso da, gero. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace. A ver, hemen zer dakezu? Huts, harri, ukitu, arkume, obsidiana arkoi ostadar nire totena, nenufar, abrakadabra. Nideko dia, seio, bipolar, psikotiko eta dana. Psikiatrak zeuri izan dizu, bipolarra zehala. Bai, seio eta dana. Rija izan da gure profeta, gure txamana eta gure kristoen ni nabile beragaz egunero berbetan. Bai, berbetan zeo zer eta izan da hain magiko, antxe dabil, goian. Eta zer dio, Jorge? Jorge, esan dozte, altruza bere paraísoan, bajatuen jata eta xua segiduen. Me cago en la ostra, le tenía que haber dado fuego antes de subir para arriba todo esto. Esto no vale para nada ya, no vale para nada. Hori dio, Jorge. Hori esate ondo. Magikoa, txokorra eta, Jorge, antxe dabil, Basterretxea, Mikel Aboagaz, eta Mikel, Panchizo, haze festa daukean. Aizu, igual gogoaz, alinte gurire gorazuteko, When the truth is found. Sineskeri, negu gogor ohiko moldez kanpoko laguna da. Poza eman dit, bera ezagutzea. Gepardo, amapola eta lapislazuliren hitza. Segundu bategatik. Apoya zure mundu. Venga, Gepardo. Epalai. Ni negu horrekin oso guztuen, ez da gero esan guzu. Halako, jendean inguruan, beti zoroak oteian da bat, esaten dut, gizartean gerengo, eta nik kiragarrizko ez errespetoa bakarrik baizik, guztu duten ez. Eta alaxio naiz,
Baita neuke. Ikeragarri guztu. Hasieran, hasi zaitenen lehorren. Parrezalia. Parriteko gogoa sartu zai. Egitan, hauzea da, egitan, Lehenbiziko aldi ezan, jolako zerbait itzen dizuela. Izu, baldegu zer? Zer? Ostu nahiz. Eta gomore taulak emate. Hoxe, ja. Bale, bano. Gero kerra izan behar da. Dardar baten, hau. Eskerrik asko, juteatik. Bai, gotzua jarri, Bai. Beka, ieu! Ba. Animo! Bi. Esta pos... Faltas Pedro Mari. Goibon. Zela. Oso ondo. Kasualidadia, hause kasualidadia. Hori da, Beitu ni, ura bile. Itxaso gura bile. Ez da egiten, bai. Bai, jo. Ni maitenakin, lagun batekin. Bai. Gustuzu, mando hone itxaso ontzilea. Antxe gabitzen, batetik bestea. Aitu, zuke furak. Hombre, duda barik. Zer berda, ez errez, eta? Ez errez. Aizu, banei bazu, itxatorri. Duda barik. Bai. Ez alabau. Bai. Tomate azka. Ela é minha menina. Eu sou o menino dela. Nere alde esamarra dauket, bestelako habilidad dauzketela. Adibidez tortilla, patatan oso goxo iket. Baino, arrai ez da nere fuertea, Ikustezue... Ai, Dios. Normalen serio, hobeto itxitutera. Zaila da, balantza baten zukatu eztea. Beteta lau. Bai? Bai, oin ez dugu arduro lan eukiarre, porque uraz beteta lau. Gero, hau etzera erukeran, beti kristale da basabi, Utzena gurik azpizen, Zer? Utzena bajatuko nas azpide de ureran got. A ver, bai? Bai. Maitena. Sorpresa hau? Arrapa. Torri, egon, aurruna lan eta gero orkezpenak. Apa, kaixo? Torri, txantzea. Zer da hau ba? Hori, petrolioa. Petrolio bia oso garbiek. Baldegu zaiten duen beste, Zer? Itxasoko gura edan. Utzena gonik. Bai. Baino, ean, egunero tragoxka bat, o...? Ez, janari zedi beti, eguna dator. Bera. Ni jongo nahi zoan, Ni txikitxue. Bueno, Vale. Kosia dauka. Zarote. Ja! Bueno. Maitena Salinas. Gure arreba itxaso. Pedro Mari, baztegita. Iguxe maizkia. Urtaskotan. Bai. Baldegu zemat mire aldazan, itxasoko gara. Zema ditxo. Eundama sortzi. Mineral? Mineral de la tabla periódica. Milik eta milika pertsona bizidien munduen jamarik. Urutzeraz. Ez dago jaten argizegaz. Eta nola entea dut zinen zu Nik honetaz? 15 urte dut ez munduen ziar. Barkatu paria, Jazteano, segi berri Bai. Ni erabat, bai. Alucinauta. A ber, kontau. Nik 15 urte dut ez munduen ziar bitzen. Asia eta bai Amerika txamanakaz, oianan bizitzen, amautak, sacerdotizaz, mediku pilo bat, zientifikuek, biologuek, biokimikuek, jende pilo bat juntetak gara alkarrakaz. Porque gu bizitzen gairako beti naturaleziegaz. Beti amalurregaz bizitzen gara, beurepe bai. Besterik ezerbez, bianinaz, amalurrin jaizunaz. Ni amalurde, Boliviako lurre, eta Euskal Herriko lurre nire amadea. Pedro Mari. Ni janarize bardine da, eguzkize bardine da, igetargize bardine da, gurek bardine die, eta nada bardine. Pedro Mari, nahi bazu, ordekazu hau itxe txiki bezalakoa. Komuna eharra, bai, zutzako kamarote bat,
Bai, eta aldatzeko eta jateko eta dana. Dana, komunik edarren hemen dau. Deitxero komunek. Arrazoi. Itxasue. Horre nionik txixos arrazoi. Claro. Dago zona da, txixos. Eta jendeak esateo, nik ez detolako ikitxe, nik ez detolako ikitxe. Dano, txixe guztua. Zer nik egan esartu azin joan. Baita nike. Da zer. Iopa, bago ir barrure. Hala ba. Aurrera. Afaltzeko zingo dugu. Pedro Marik, nik asko maite dut. Bai. Pelerrak eta bar, tarratik ez du joaten da. Baina guk bai. Nei barbarin usai hori, bai, ni bai. Barbarinak ipixka barbarida egin dut. Ez aldek azu gutzu izu. Niko hain jarri bada zerbait. Bueno, hain ekarreko zu txukun. Ze barbarida egin dezu, erren jeltze izu. Bai. Ez, erre ez da. Batzuri jarri aldi oso. Pragitzeko. Ez. A ver. Zimaitena, karri. No, ez dago itxura. Bueno, esan dizut, ez zaizkitela erre. Zoragarria. Zoragarria, nire prejitzeko era. Hoi izan dizu? Barbarina, zoragarria. Pedro Mari, bizi altzea o... Pedro Mai! Hemen hau! Ekusi hau. Ekusi, behiu. Behiu zelan nahi da, Behiu itxaso gura, Behiu. Zelan daun, Kustezu? Zerako honek burbuja txikitzu zen jazu? Gatza, baina... Gatza ikerri ondo ikuste, Kustezu, hor dauz zooplankton, fitoplankton, mineralak, hau dela de Dios. Hamen dau, Behiu. Bota. Baino... 8,2 pH. Ez dau bakteri... Vale, alkalinoa da. Alkalino, oso alkalino. Dale. Doi, agarra. Hombre, barbarinai. Behiu. Henry. Mira, hartu una pronto, ahora. Barbarina baino gozoa dute. Hori arra, joder! Zer dago? Buah, behiu. Nika, ikusi bakar, zoragarri zera, bakar ikusi ja. Arpegila. Hostia, ikusi hau zer dana, Zu mainte binduta zaude, Nahi, bada, eske, hau hori izino bizi, danea dut. Eta, orduan, a ber, zure dietan, txoin, nik kuriosia dauket, zure dietan zesan, hau bakarrik? Hau bakarrik diot. Barazkiak... Danetaikue, frutosikuek... frutosekak? Hombre, sobre todo, entxaurrak, almendrak... Eta zuri analisik eta histori guztik? Ez dut egiten ez da mierda! Ez duzulako behar. Hau da, jakin ezakizu ondo zaude. Ostatzi nego honetxeke jode dute, niko tenen energizegaz, no me jodas. Ja, la prostata... Prostatana, txixe, eitzen dugu oina, urrunen berreka porretu, urrutxo. Hori de, hiperplasia begnina, hori deko, dano deko, horregaz bizitxe jakibio. Hiperplasia? Hiperplasia begnina. Benigna. Begnina. Begnina o Begnina. Begnina da, benigna. Begnina. Barri oso, begnina. Pasatu giazu. Bota, muskortu inela. Nik uste flash bizimarren, kendi batela tratu. Ikusi itxosu zer da. Zer izi posta? Pedro Mari. Zer izi posta? Baldak izan. Ni herreta. Baldak izan lago. Txixe bote. Haule barrua, honek atzadoke. Haule barrua. Horrek, itxasoko gureak konponte. Ezu maitena, ni janda garen naiz. Bai, kontatu naiz. Zintana jandu zu itxan azurrak emotu. Zergatik ez dituzu, esan barbarine jaten? Errespeto bat txikon itxarren. Ez nik eixatuko netxalako hori janda, Zergatik ez zu errespetua, hildako zer, euren biziei? Eurek itxasun bizidie eta bizidi zezela, nik dut euren bizitxie. Itxasun bizidielako, baina aragi jatezu? Ez do jaten begiri bez. Ez animaliri? Nik animali, begiri deko nik ezerbez. Begiri da, bale. Begile badeko zen ezerbez. Tipula nola jatezu? Tipula? Hau! Dago motu gordini. Hango? Bai. Leku biaz? Aizu, pentsa bat dezu restaurante bat, irikitzea. Perejila garbitze gomen da honez, da? Ekologiko? Olako goza modan jartzi. Bai, ekologiko da, jode. Bota itxo segure. Bai, hemen bota jazu. A ver. Zarte bazu. Jode, edateko zerbait behar dit. Tomatika zonez jatezu hemen. Segundo. Gara, ardau pixan ezu? Ardoa. Bai, ardoa porret. Vale. Horrezto begiri, da?
Ez, arrepegi aldatu ditu. Bai, Aiba, mendorra! Ardik ez daukeu. Baina... Garagardo, bai? Perekila, oma. Bota itxasgura. Tori. Garagardo ez diozu itxasoko gure botako, ala? Feria, itxasoko urakin, Honi baita botatzen duzu? Bai, engu aprobia. Bota korre eta egin. Nire eskizte garagardo gustatzen, baino. Markatuko zu, baino honi ez diozu bota behar. Honi ez diozu bota behar. Bai. Baina zure txanketekin gozatzen. Ai, ama. Bai? Buste bai. Bateruakin? Aitzku zainue, hombre, trikit izan normalen, baina probatuko, Pedro Mari. A ver. Abesti hau, maitene ezken. Bai? Maite eskerrik asko. Presik ez dakago, ezta? Ez, bate. Ez dakit Pedro Mariren uraren gatzak edo mineralek zerikusirik izan duten, baina barre algara batzuk behintzat bota ditugu. Eta horrek, jaun Andreok, ez du preziorik. Tairon zinken. Euri ondorengo bazo zainura, egoaizean mundua mugitzei.